Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Berriozarren hasiko dugu gaurko herriz-herriko bisita, beti bezala zinegotziak azalduko dizkigu herriko kontuak, bisita gidatu eginen dugu, herriko kultur elkarte batekin hitzordua dugu, eta nola ez herrian komertzioa duen kide batekin hitz egiteko aukera ere izanen dugu. Eta gaurkoan xaloa ez da urrun mugitu eta Berriozarra etorri da bertan herriz-herri egiteko. Jakin dezazuen alkaterekin genuen hitzorduan, baino aita izan da, eta bere partez etorri zaigu Saki, zinegotzia, Jefa, egunon? Egunon. Zer moduz? Pues ongi, hemen alako egun ederrarekin gustora. Eskertzen da, Bai. Bueno, denborarik ez galtzeko, konta iguzu pixka bat, nola dago Berriozar? Zein da Berriozarko egoera ekonomikoa? Bueno, pues Berriozarko egoera ekonomiko nahiko ona da, batez ere zorrik ez dugulako. Bai, ja, aspalditik ez ditugu alako zorrak inogerekin, orduan, bueno, horrek ematen digu aukera, bueno, pues gure aurrekontuetan eta pues Berriozarko beharrei aurre egiteko. Gero bestaldetik ere badugu erremanente pues 3,5 milioi. Eta horrek ere ematen digu aukera inbertsio txikiak egiteko. Dena den, pentsatzen da hori diru asko izan daitekela, baina hori berehala eta desagertu alda. Bai, horregatik beti saiatzen gara, aurrekontuetan oso zorrotzak dira, gastu aldetik dena begiratzen dugu luparekin, eta egunez eguneko kudeaketa da. Eta, gero ja solastuko dugu inbertsioen zatiaz, lehenbiziko, orain arte galdetu diot alkate edo zinegotzi guztiei, badago ongi gobernatzeko sekreturik? Ez dakit sekretu den, ala ez, edo ongi gobernatzea den. Dena den, bai guretzat importantena, behintzat, bai da udaletxea herriarena izatea, hau da. Jendearekiko hurbiltasuna izatea, eta hori nik uste dut, bertakoa gara, leku askotan mugitzen gara, eta jendearen esanak eta jasotzen ditugu. Gero, udaletxe hau beti irekita dago, edo zein pertsona etor daiteke, edo zein momentuan, alkatearekin, edo hitzordua eskatzen du, ate zabalik ditugu, beti. Eta, gero bestaldetik gure zerbitzuak ehunak dira publikoak. Orduan, horrek ere ematen digu bere alokautasun bat esku hartzeiko. Zan edo baldin badago garbiketan arazoren bat, ez dugu intermediariorik, ez? Berehala joan gaitezke arduraren gana eta... Ez dago enpresa pribaturik, ez? Ez dago, baditugu bi enpresa publikoak direnak, Berrikilan eta horreko odeatzen du Polikiroldegia. Eta badugu Usalanda, aurten sortu duguna, eta hori da garbiketa eramaten duena, aurrera ematen duena, bai eskolan, eta baita... Kaleko herriko garbiketa edo? Ez da herriko, da lokalen garbiketa. Hori da, ludoteka, euskaltegi, liburutegia, hori guztia Usalandak eramaten du. Zein izaten da normalki urteko aurrekontua? 5.800.000 euro gutxi gora bera, bai. Horietatik, esan dezakegu, ehuneko 60 edo jaten da langileetan, badugu 100 langile, eta gero beste 50 bat enpresa publika hauetan lan egiten dutenak. Orduan hori presupuestotik ehuneko 60 edo langileak ordaintzeko. Gero ere, beste guztia batez ere hezkuntzarloan badugu musika eskola, publikoa dela, municipala, haurreskola ere,
udaletxekoa dela, udalako kudeatzen duena, eta gero, bueno, pues, gure eskola mendialdeak, bi zentro ditugu, eta, bueno, horrek ere hartzen du diru kopuru desente. Hor badira ja 1000 haur inguru, orduan, bueno, pues gastu nahiko handia da. Eta gero, bueno, pues, gizarte arloan ere nahiko gastatzen dugu. Eta gero, bueno, pues, gazteria, euskaran, berdintasunean, kultura, kirola, baina hori, horrela izaten da. Eta gero, sarreraldetik, pues, horretatik 140 edo datorkigu Nafarroako gobernutik, eta bestea pues, gure sarrera propioak. Baina esan behar dugu oso aurrekontu txikia dela. Zan nahi dut, beste inguruko herriek, naiz eta biztanle aldetik askoz gehiago ez izan, pues, agian bikoitza dute. Gure sarrerak dira oso modesto. Eta horregatik ere, gure gastuak ere, oso kontrolpean izan behar ditugu beti, etengabe. Inbertsioak edo inbertsiorik egiteko asmorik? Bueno, aurten adibidez egin dugu, egiten ari dira ja, institutoko aterpea, 2010an egin zuten berria, baina ahaztu zitzaien aterpea egitea. Orduan, pues ja, 7 urte pasata, udalak jarri behar izan du, dirua hori gauzatzeko. Egin dugu Nafarroako gobernuarekin hitzarmena, eta, horren truke ere guk erabiltzeko aukera izango dugu. Gero ere, ari gara orain, garai batean haurreskuntzako eraikina zena, eraberritu nahi dugu, adineko jendearentzat. Hau da, egin nahi dugu adineko pertsonendako zentro bat. Hori da, orduan orain hasiko dira eraberritze lanak. Eta datorren urtean ja hasiko da hor jarduerak. Hasiko dira. Gero ere, aurten ere, hor Gipuzkoa etorbidean, Gipuzkoa etorbidea eta Berriozar etorbidean hor gurutzatzen den tokian, hor rotonda biribilgune bat egingo dugu aurten ere. Edo, aurten hasteko asmoa dago. Bai, hori da pixka bat, proiektu zabalago baten barruan dago. Eta proiektu hori da, nolabait, Gipuzkoa etorbidea oinekoentzat egitea. Orain arte, Gipuzkoa etorbideak zatitzen du asko Berriozarko berria. Da, alde batera eta bestea. Orduan, orain egin nahi duguna da beste kale bat, izango balitz bezala, eta horretarako semaforoak kendu, rotonda jarri, kotxeen abiadura murriztu, eta hori da beste inbertsio bat. Aurten ere egin dira, urte honetan, 2 parke berri, aurrendako 2 parke berriak, eta hori, eta gero ere baratza ekologikoak, horren arte baziren 80 bat, eta aurten ere moldatu da, hor eskola inguruan dagoen eremu batean, beste 50 baratza ekologikoak egin dira. Horiek dira, aurtengo inbertsioak. Eta baduzute proiekturen bat momentu honetan eskuartean? Bai. Eta gero eskuartean, eta pentsatzen dut ere etorkizunera begira ere badituzue? Bai, adineko aipatu duzuna orantxe? Horren egingo duguna da eraikuntza berritu. Baina horra asmoa da adineko jendearentzat zentro bat egin. Non kirola egingo duten, jarduera kulturalak, zaintzak, hor ere osasun zentroa ere oso implikatuta dago, zeren haiek ere haientzat proiektu ere bada, orduan hor elkarlanean ari gara, gune bat adineko jendearentzat egiteko. Gaur egun egiten dute hemen kulturetxean jarduera asko, yoga eta gauzak. Baina beharra dago ja adineko jendearentzat zerbait eskaintzea. Hori bat. Eta gero ere bagaude Ezkaba mendian, hor badago proiektu bat, Parke Ezkaba, eta horretan ere ari gara, gu gara sustatzaileak, proiektu horren sustatzaileak, eta hori ere mendia gurera ekartzeko. Eta hori, eta proiektua gaur egun ditugun guztiak mantendu horrekin, eta hobetu alden moduan. Saiatu herriari
herriaren beharrak erantzuten ere, Hori ez? da, bai, eta hori, bueno, eta inbertsioetan ere, pues, mendialdea eskolan aipatu dudana, ari gara parke berri bat egiten, eta, bueno, komunak aldatzen, bueno, hori da betikoa. Ederki, Saki, zu hemengoa zara. Bai. Zer falta du zure herriak? Zerbait falta bali badu, noski? Zer falta duen? Bueno, pues, askotan gure eskuetan ez dauden gauzak. Pues, esan alde dugu, pues, langabezitasa gutxiago, eta, bueno, pues, prekarietatea gutxiago ere, eta, baina, bueno, nik uste dut, hemendik behintzat saiatzen garela laguntzak sozialak ematen, eta badaude alokairu merkeko pisuak, eta, bueno. Eta gero, pues, gure eskutik daudenak, pues, betikoa, pues, trenbidea desagertzea, horrek ere bai banatzen duela gure herria. Egia da. Bai, eta, bueno, pues, sustoak ematen dizkigun horrizean behin. Eta gero ere, bueno, pues, militarrak joango balira, pues, nahiko, izango genuke lurralde gehiago, pues, bai, ekonomikoki, pues, garatu alizateko, eta, bueno, pues, bi gauza hori gabe, pues, hobe egongo ginateke. Hortxe gelditzen da zure errana. Eta, bueno, bertzalde zure herriak, Berriozarrek badu bizia, ez da? Bai. Bai, oso herri gaztea, bueno, gero eta gutxiago, baina oso herri gaztea izan da. Orduan, hemen badago mota guztietako elkarteak. Osea, zensatuak egongo dira 100. Horrek ez du esan nahi, 100-ek dutela lana, baina oso anitzak dira. Badugu kirola mundua, denetarik. Denetarik. Kiroldegiak ematen duena, eta hortik kanpo, klubak, musika aldetik ere, badago fanfarre, badago banda, badago abesbatza, eta, bueno, kultura arloan, hor daude ere gure peinak, oso anitza da. Bueno, eta hori gero nabarituko da ere, bai, ez? Antolak eta orduan urtean zeharra izanen direlako ekitaldi desberdinak eta... Bai, hemen, astero ez dugu esanen, baina... Baina beti bada zerbait. Beti bada zerbait. Orain iraian izan dugu Euskararen astea, datorren astean ere izango dugu FIKBE. FIKBE da laburmetrai motzaren lehiaketa. Badago hemen Berriozarren ere. Hori datorren astean izango da, aurrekoan izan genuen askapenaren 30. urte hurrena. Eta, bueno, hemen denetarik dugu. Ederki. Bueno, eta azkeneko galdera. Agintaldi bukaera, nola utzi nahiko zenuke herria? 10 urte hauetan moldatu garen moduan. Zerbitzu publikoak jarraitu, kalitate aldetik ere onak izan daitezen, zorrari gabekoak, ekonomikoki jasangarria. Orain, oso xumea, oso aurrekontu xumea, baina horrekin aurrera goaz. Horrela, dagoen moduan. Ederki, Saki, ez zaitut denbora gehiago kenduko, eskerrik asko tartetxo hau eskaintzagatik Xaloa Telebistari, eta, bueno, ikusiko gara. Gero arte. Venga, eskerrik asko zuei. Ongi etorri, gaztuekin lantxotegi. Comienza la visita, educación alternativa pa' chavales que no son de silla. Prefiero enseñar valores que estar 6 horas con las mates en el cole. Aquí educamos, vamos de la mano, curramos, aprendemos del arte urbano. También hay sitio para la lectura y la escritura. Es una chabola humilde pero nos la suda. Respiramos aire fresco con la naturaleza. El día empieza con la poda y la limpieza. Camino de camino al semillero. El olor del verde césped me llega primero. Hey, aquí ponemos la semilla. Salen primeros brotes. Si los aprecias salen antes. Son pequeños vulnerables y crecerán, se harán fuertes como robles. Aquí a lo mía, la sonrisa de Sara me ilumina. Día a día, día a día. Espera, frena, falta cena. La guerrera jardinera. Junto a ellas cosechamos aquí todos los frutos. Cada uno hace su parte y lo repartimos todos juntos. Cada uno hace su parte y lo repartimos todos juntos.
Eta Berriozarren jarraituz, Berriozarrerian jarraituz eta Berriozar hobekiko ezagutzeko bertako elkarte bateko kide batekin elkartu gara oraintxe. Lantxotegi elkarteko Xabi, Jepa, egunon, zer moduz? Opa, kaixo, egunon. Oso ongi, bai. Bai, bueno, lehenbiziko goza eskerrik asko tartetxo eskaintza batik guri. Eta, bueno, orain konta iguzu, Lantxotegi elkartea. Zer da Lantxotegi elkartea? Bueno, Lantxotegi elkartean lan egiten dugu nerabeekin, vale? Eta, bueno, pixket Lantxotegi elkartea sortu zen 1983an, vale? Eta, bueno, hango egoera, desberdina da, baina ikusten zen Berriozarren etorkin asko zeuden, drogekin arazoak, eta pertsona batzuk elkartu ziren, pixket guzti hori lantzeko duen elkartu zen, eta elkartea jarraitu du hain arte. Programa desberdinak izan ditu, sortu zenetiko hain arte, eta orain hezkuntza formalean barne gaude. Orduan, 3 programa dauzkagu, nun oinarrizko lanbide heziketan, programa bat egingo zuen oinarrizko lanbide heziketan inguruan, 2 urte dira, eta lorazaintzan inguruan lan egiten dugu. Hor 2 kurtso daude, kurtso bakoitzan gutxi gora bera 10 pertsona egoten dira, eta hori, gero lanbide lantegietara bideratutako beste programa dago, eta hor mantenimendu, oinarrizko mantenimenduan lan egiten dugu beraiekin. Eta gero PCA, programa de kurrikuluna adaptau, horren inguruan, eta hori derrigorrezko hezkuntza da, eta hor 16 urteak arte daude, eta pusket egiten dugun lana hori da, nerabeekin. Gaur egun zenbat ikasle dituzue Lantxotegin? Osotara 73 nerabe edo ikasle egon daitezke. Bai egia da, bat da hezkuntza formalen barne, baina debe egiten dugu lanea hortik kanpo. Eta adibidez, udan egiten dugu kanpamendu bat, hemen Berriozarren, non pixket, behar duten, pixket behar gehiago daukaten familiendako eta nerabendako, eta ematen diskute debei beka komedor, eta pixket lan egiten dugu dan zehar nerabe guzti hauekin. 13-15 urteko nerabekin, eta egoten dira 15 lagun gutxi gara. Orduan bereztuek helburu nagusia da, gizarteratzeko zailtasuna dituzten gazte edo nerabe horiei laguntzea, ezta? Bai, pixket azkenean ikusi daiteke rueda bat bezala da, eta pixket saiatzea hortik ateratzea, hortik ateratzea, ematen diogun heziketarekin. Eta gure ideia hori da, eta jarraitzea ikasten aurrerago. Nabaritu duzue aldea orain dela urte batzuk eta gaur egunera? Lehenago adibidez ikasle gehiago zen dituzten gaur egun baino, edo? Bai Lantxotegi joan dela horren adibidez 12 lagun egiten dugu lan, lehen gutxiago, eta baina, forman berdina da, gero hau debei doa hezkuntzaren arabera, programa berdina dira, aldatzen dira, orduan horren arabera. Oain bai lehen baino gehiago daudela. Etorkizunera begira, ze helburu dituzue? Etorkizuna begira nik uste dut guk elkarte bezala gu jarraitzea barne lanketa horrekin, non metodologietan landu, heziketan landu, eta ikusten dugu oso importantea dela barruko lanketa hori jarraitzea hori alde batetik, eta gero debei Berriozarren finkatua gaude eta Berriozarrekin jarraitzea lanean eta proiektu berriak eta hor egotea. Horrek erran edu Berriozarren gustura zaudetela, ez da? Bai, nik uste dut Lantxotegi Berriozarrek sortu duela eta Berriozarren jarraitu behar duela. Bueno, Xabi, eskerrik asko tartetxo hau eskaintzagatik eta etorkizunean orain bezein lan ona egiten duzuen. Bale, mila esker zuei eta gonbidatzea debei Berriozarreko jende guztiari igotzea leku honetara, ezagutzeko, ez badu ezagutzen eta... Bai, egiaran polita da, niretzat ere berria izan da eta kuriosoa behintzat. Bueno, gero arte! Bale, agur!
Berriozarko zinegotziakin egon eta gero eta Lantxotegi elkartekoekin solasaldia egin eta gero orain etorri gara Ekia biodendara eta hementxe dago Panpiner onduan, bertako nagusi. Egunon? Egunon. Zer moduz? Ongi. Ederki. Asteleen pixka da. Bai, denak bezala. Dena bezala. Bai. Motorrak pizteko. Eta konta eguzu pixko bat, noizikan duzu den dago edo nola sortu zitzaizun denda irekitzenen ideia? Bueno, egia da, aspalditik sartutan nago mundu honetan, hemen 1989an Iturraman beste kide batekin ireki nuen denda bat. Gero 10 urteen buruan hau ireki nuen 2010an. Eta ni hemen nago, gero kontu administratu behingatik aldatu ginuen, eta ni hemen nago eta nire kidea han dago. Eta, hori. Nola okurritu? Nola okurritu, bai. Ni iparraldetik etorri naiz honat. Hasi nintzen AEKan lan egiten. Handik AEKatik heldu nintzelako eta hemen forma naturala AEKan lan egitea zela, Euskaltegian egon nintzen, baina hemen klaseak eman behar nituen eta klaseak han ningolako diru zaina. Eta hemen klaseak ematea etzen nirea, sofitzen nuen gehiegi. Eta bi urte egin ondoren, esan nuen aski da sofitzea. Eta egon nintzen pixkat, urte bat, pentsatzen zer, lana, bilatzen, laborantza munduan eta gero hau, zen justu Consejo Reguladorea, ari zen sortu begia zen, bi urte dola sortu zera, eta entzuten irratia eta ekologikoa eta horregia piztu ninduen pixka zera, eta betidanik laborantza mundutik etorri naiz, mena pixkat kritikoa beti izan naiz, eta ordeon, hori buldu, ikertu, ekoiztu edo saldu, lurra oso apala zela eta hobezela saltzea. Eta orduan sortu zen, denda hau. Eta Iturramakoa lehenik eta hau gero. Ze nolako evoluzio eman du, zure ustez? Zu dendan hasi zinetik gaur egunera? Eman dezagun, Iturraman eskualde oso desberdina delako, Iruña delako, evoluzio handia, ni nahi nuen herrian egin zerbait, eta hemen asko zailagoa da. Berriozar da, ez da Iruña jende gutxiago pasatzen da, hemen ez da bertakoak dira, edo herrietakoak, edo ez da kasualitazez pasatzen direnak, edo. Baina pozik gaude ala ere, aurrera doa, poliki, aurrera doa, eta pozik, konfianza ematen du, eta lan egin, eta uste duzu krisiak, erran digute edo krisi mundu, krisi egoera batin egon garela, horrek eragina izan duena kontsumitzeko orduan? Egia erran mundu horretan krisiak ez dio gaztigatu gehiegi. Jendeak, azken finean, badirudi konsumoa badoala. Txarrena badoa gora eta onena badoa gora. Hala da. Adibidez, Burger King eta McDonald's eta horiek badoaz gora. Eta aldiz ere, janari ona eta kalitatea eta hori badoa ere gora. Eta ordeon, ez dugu nabaritugu krisia, bagoaz poliki, mila beti gora. Ze kontsumitzaile profila duzu normalean? Denetari dago. Ez dago zahar eta gazte, aberaz eta ez da inbeste, denetari dago. Badago batzuk erosiko dute arroza, garbanzoa, dute argi, nik nire karteraren arabera zainduko dut, baina seguraski produktu basikoekin elikaduraren $160 egiten aldu, asko gastatu gabe. Garbanzoak, arroza, lentegak eta berdura pixka bat edo fruta edo. Denetarik dako. Nabaritu zu jendia ari dela aldatzen elikatzeko ohitura? Askotan aldatzen du pixka bat beranduegi. Azten da, duela osasun arazo bat. Eta orduan. Eta hor, azten da pentsatzen eta hori.
aurrekiko badago kontzientzia handia. Batzuk, aurrei bai, eta niretzako ezin dut, eta hori ere badago. Aurrei lehentasuna ematea, eta hori. Ari da poliki. Gero, urbileko produktua, hori ere uste dut, importanta dela, ikastea, temporadako gauzak, eta urbilekoaz jakitea, ondoko laborariari, edo bidarretakoa, edo barmizanakoa, eta gu saiatzen gara, edo egiten dugu beti, tikitatua daude, eta nondik heldu diren, eta ekoizpenaren arabera, beti bezeroak beti bedaki nundi eta zuzenean erosita. Zer zerbitzu eskaintzen ditu zure dendak? Badugu web bat, egia egan pixka bat da, dekoratiboa zen eta lan hori eskatzen du dedikazio handia, fidelitate gutxi dauka interneteko bezeroak, eta horien askotan katalogo gisa uste dutera eraginko da, zenta jendia sartzen da, eta konturatzen, eta gero telefonatzen du, eta baduzu, bai. Baina denda gisa ez, eta egon behar da asko gainean, eta ez naiz egoten. Nahiago dut hau zaindu ongi, eta, handago. Gero, nahi izaz gero, ere ematen dugu etxera, eta hori bai. Orduan jendeak egiten ditu eskaerak eta nahi izan ezkera etxera? Bai, batzuk telefonoz, internetez badute gustukoa, bustintxurin, artikan, eta eramaten ditugu produktuak bai. Ederki. Atik beti hobeda dendara etortzea, zenta ikusten duzu zer dagoen, eta... Pentsatzen dut izanen dela zaila ez, herri txiki batin denda txiki bat sortzea, irekitzea ez? Zaila da, zenta adibidez hor eroski ondoa gaude, eta hor baduzu eroskin hor sartzen ari dira produktu... Ez nuen esan behar, sartzen ari dira produktu ekologikoetan, baina ni banoa begiratzea tarteka eta ez da prezioak eta aldetik oso kompetitatiboak gara, daude bi, gero juntatzen gara beste danda batzuenen artean, erosteko elkarrekin eta hori, espiritua aldatu behar dira, ez da bakotxeak bere dendarekin egon behar, eta hori badu amena zaila zen, eta azken finean jendea ohituta dago denda komerzio handi horietara joatean, egiten du bidai bat astean, eta sartuko dut. Baina adibidez, ez dute eskainiko zuk eskaintzen duzun zerbitzu hori, dela hurbiltasun hori, ez? Hurbiltasuna, azalpenak, nire ustez horrek salbatzen gaitu ez, guk hemenia, eta guk erosten dakigu ze saltzen dugu, ze produktua, zan dut komerzioe, handiak erosten dute, baina badoaz preziora asko, guk markak oso sakonetik ezagutzen ditugu, zein marka fiatzekoak diren, eta hola. Azalpenak, errezetak, edo zer den hau be, eta zertarako hau, eta zertarako ez. Hori ere oso importanta da. Orduan alde horretatik bentaja bat bezala. Bai, noski. Eta gero, azkarrego erosten da ere. Ez da egon behar itxuiten, eta ondoan dago, eta ezagutzen ditut bezero batzu, ibiltzen zirenean denda handi batzuetan, eta hau ezagutu, eta lehenik, ez duzu, garesti hori, hasta merkeago, eta hola poliki, utzi dute edo internet, edo kanpoan erosteari. Etorkizunera begira, ze helburu dituzu? Orain bakizu adina etorri zait, eta dara bat mundu honetan pixkat, eta akitua naiz, nekatua naiz, bai. Orduan jubilazioa? Itxuten. Ez, etorkizunean hau mantentzea, langilerik ez botatzea, eta ez dut uste... Baina, batzutan, bakizu, energia sartzen zaizu zera gorputzetik eta aukera proposamen bat baduzu eta ilusioa baduzu. Baina ez dut uste. Berriozarren bizitzara? Bai. Zer moduzko da Berriozar bizitzeko? Ederra, ustez, girua dago, Euskaren aldetik
polita da ere, badago, bueno, gora bera, bena badago euskaraz hitz egiterik, beti ez nahi bezain bat, bena badago giroa, badago mugimendu soziala, hundia, eta, bueno, horretan mugitzen gara, ez da bakarrik lan egitea, eta lan egin behar da kanpoan ere. Horeka bat izateko. Agitzongi, Pampi, zaitut denbora gehiago kenduko? Mire esker etortzeagatik. Utziko izut lantalan tope, hemen denan. Bale, bueno. Eta animo, aber jubilazioa uste minio lehenago jatzen den, Mire esker. Venga, gero arte. Berriozarren jarraitzen dugu goizan, ikusiko duzen bezala ez gaude kanpoan, gaude leku itxi batean. Eta non, Berriozar irratian, Xabikin. Xabi, zer moduz? Egunon, kaixo, ongi, hementxe irratian. Erramarra da, lehenbizik gauza Xaloak irrati honekin badula hartu eman berezi bat, haunitzetan onat etortzen garelako lanak egitera, eta Xabi haunitzetan deitzen diogu laguntzeko. Horretarako dago dirakia eta horretarako nago ni, ez? Laguntzeko eskerrik asko egiten. Guztian. Bueno, Xabik egingo digu herriko bisitatxoa, ezta? Baina lehenbiziko aipatu behar da Xabi dela Berriozar irratiko kidea, ezta? Bai. Bueno, eta ja aprobetxatuko dut galdetzeko. Zenbat denbora eramuten ditu Berriozar irratiak martxan? 30 urte, baino gehiago. Abi izan zen bere garaian gazte talde bat, irrati pirata bezala, eta hortik gutxira ikusi zuten hainbat arazo sortu ziren, eta udalak garai horretan kontzejuak hartu zuen bere gain lizentzia, udal lizentzia, eta ja hasi zen modu legalean eta modu ordenatuagoan funtzionatzen eta emititzen, bai. Eta hemen betidanik sortu dira musikari buruzko programak eta bar, baina baita urte askotan zehar egon da informatiboak, magazinak eta guztiak herriko jendeak eginak, ez? Herriko jende voluntarioak? Bai. Eta gaur egun hori hasiera zaila, gero izan duzu evoluzioa nahiko ona, erraten alda, ez? Egunero albistegiak, magazinak, musika programak, gaur egun nola dago egoera? Gaur geha magazin informatiboa ez da egiten, kudeaketa aldatu da, pixka bat, eman ditu 4 urte Guzki Plaza elkarteak kudeatzen, eta 4 urte horiek pasa direnean Berriozarko udalak eman dio kudeaketari gazte planari. Eta orduan orain irratia kudeatzen da gazte baliabide bezala. Eta orduan hurbiltzen dira gazte batzuk euren programak egitera, baita ere institutotik etortzen dira saiakera egitera eta ikastera pixka bat irratiaren mundua, ezta? Eta albistegiak ja ez dituzute egiten lehenago bezala egunero? Momentu honetan ez dago inor albistegiak egiteko pres edo denborarekin. Bino, irratia beti irekita dago aukera horri, Ja, oso ongi. Berriozarkoa zara? Bai, hori da. Berriozarkoa zara. Orduan zuk ezagutuko duzu inor nobekiko zure herria? Bueno, hori gehiagin esatea igual izango da, baina bai oso harro nago Berriozarko izateaz eta oso pozik nago Berriozarren, bai. Bale, guk badugu, gu beti etortzen gara Berriozarrera lanera, ze Xaloak hemen onduan du bere egoitza, baina ni bai ditut gogoak ezagutzeko zuretzako behintzat zeintzu diren herriko zati politenak edo behintzat zuretzako esanguratsuenak direnak. Bai, zaila izan da aukeratzea hiru toki, Berriozarko 3 toki, baina lehendabizi erakutsiko dizuen nahi baduzue, niretzat den oso txoko txikia eta oso txoko polita eta berezia niretzat. Bale, oso joanen gara? Bai, ados. Venga.
Eta Berriozar irratiko leku itxi horretatik ateri eta Berriozar herritikan pasitzen etorri gara, Xabiren leku politenetako batera. Hori da. Berriozar baitu asko, baina nik txoko hau maite du pilo bat. Esan behar dizuet egunero pasatzen nahi zela hemendik, txakurrarekin paseatzen. Eta, toki hau Ilargi parkean gaude, eta hemen txe daukagu iturri hau. Orain, duela urte batzuk, enteratu ginela Lamia zela, baina nire garaia txikian nintzenean, honea, tortzen ginen lagunekin jolastera eta hori, eta esaten genio, que hay una mujer desnuda, Claro, hemen. Garai horretan ez genuelako asko ikasten euskal mitologia eta ez genekien Lamia zela eta hori. Eta Ilargi parkean eretza eta oso toki berezia, inguru honetan bizi nintzelako eta inguruko gazte aurrekin etortzen ginen parke honetara guztiak jolastera eta nire haurtzaroa pasa nintzen parke honetan, Ilargi parkean hain zuzen ere. Eta hori dela eta maite dut parke hau pilo bat, ez. Orain, bazter batean dago Berriozarko ertzean, eta ja, geratu da, nahiko baztertuta, ez. Baina, hala eta guztiz ere, nik uste dut konserbatzen duela, kutsu hori, ez. Eta giroa hori. Zen askotan etortzen dira aurrak ere futbolera jolastera, eta hori. Gero bestetik, hau bihurtu da jai gune importantea, bai Berriozarko jaietan, baita Berriozarren ospatzen diren horrelako jaiak eta kontzertuetan, bihurtu da horrelako jai gunean, herrikoia mailan, eta niretzat hori ere importantea da. Claro, zu gaztetan ezagutu zenun plaza modu batera, eta orain ja adinan gotxi goazenean, izatu zu bertzen modu batera. Hori da. Orduan festak eta hori egiten dire hemen dagoen eremu honetan, bertze ekitaliak ere bai. Gaur egun aurrak badute ohitura honat etortzeko edo lehenago bazegun gehiago? Bai, lehenago ez ziren orain bezain beste plazak eta etortzen ziren gehiago. Baina oraingo honetan parke honek dauka berezitasun bat eta bada tirolina. Oso tirolina handia dauka hor parkean eta etortzen dira asko jolastera tirolinarekin. Nahiko tirolina handia da eta etortzen dira, hurbiltzen dira. Hemen ere ikusi dugu futbol zelaia ere dagola. Bai. Futbol zelaiaz gain igerilekuak ere hemen onduan daude edo? Ez, igerilekuan beste aldean dago. Baina egia esan, futbol zelaia nahiko txukun daukagu Berriozarren eta erabiltzen da asko. Futbolaren sukarra dela eta erabiltzen da asko, bai. Ederki, bigarren zati politenera hurbilduko gara, ezta? Bai. Nora joango gara? Ongi iruditzen baldin bazaizue Euskal Herria plazara. Agitz ongi, guazen! parketikan bertze txoko berezi batera etorri gara. Berezi eta nik erran nuke ezaguna ere, ez, Xabi? Ezaguna eta berria, esan dezagun. Eta berria da? Bai, nahiko berria. Bagatoz Ilargi partetik, hori nahiko zaharra, Berriozarko txokorik zaharrenetariko da, eta hau nahiko berria.
eta hemen sortu den bizitza ere nahiko berria. Lehen galdetu didazu, ea ume asko biltzen ziren Ilargi parkera, pues ara hurbiltzen ez direnak hementxe daude. Eta hementxe gaude, ze parkean? Hau da Euskal Herria plaza. Plaza, bale, bakatu, hau da Euskal Herria plaza. Eta berezia da ere bai, parkea izateaz gain, hor ikusten dugolako udaletxea bertan dagoela. Bueno, alde batetik udaletxea hementxe daukagu, osasun etxea, musika eskola, liburutegia, eta pixka bat borobil hori izten duena, orain azkenean eraikin berria gaztegunea. Eta orduan izten da pixka bat plaza honetan, nik esango nuke Berriozarko bizitza edo. Eta ikusten da oso argi etortzen baldin bazara edozein arratzaldean, hemen familia gainezka dago, eta oso giro polita sortzen da plaza honetan. Berriozarrek badu beraz bizia, ezta? Herri hau oso herri bizia da, eta hori nabaritzen da jendearengan. Jendea beti biltzen da, bere gauzekin aurrak eramaten musika eskolara, edo kiroldegira, o plazara. Edo plazara daga. Eta oso herri bizia da, bai. Claro, gu gaude Berriozarren, baina Berriozarrek badu parte zarra errateko moduan, ez? Dagoela goian, goiko aldean errateko moduan. Hori da, bai. Mendialdean dago alde zarra, 1000 urte baino gehiago duen herri bat da, eta bere historia propio eta sendoarekin, eta horretaz gain oso herri polita da. Bizi da jendea horrendik? Bai, horrendik bizi da. Bertakoak direnak, ez? Bai, Berriozar sortu zuten 8 familiak, eta 8 familia horien, descendencia edo, oraindik jarraitzen dira Berriozarren, bai. Songi. Neri sartu zait igual leku hori ezagutzeko, txirrinta pixka bat urbilduko gara? Bai, nahi bauzue ikusiko dugu toki berezi bat. Historio bitxia eta krudela gertatu zen toki horretan. Nahi bauzue ikusiko dugu. Bai, gustura joan gara. Osongi. Venga. Berriozar alde berria edo alde batera utzita eta hor gara Berriozar herrira. Eta herritikan pixko malda gotxi jarraitu eta Xabirentzako leku berezi batera etorri gara. Bai, berezi batera, batez ere historio tragikoa duelako, eta orain egiten ari da proiektu interesgarria da. Espartzetan eremuan gaude, Berriozarko biztanlentzat ezagunena da urbidea edo Camino del Agua, hor pasatzen delako urtutu bat gotorlekuraino. Eta hemendik pasa gara Berriozarkoak askotan gotorlekura joateko. Bai. Hemen gertatu zena, guda zibilean edo, esaldi handia egon zen gartzela horretan, gotorlekuan, eta 700 baino pertsona gehiago ihes egin zuten handik, eta hemen harrapatu zituzten 4 pertsona Berriozar herrian hain zuzen ere, bino onaino ekarri zuten erailtzeko. Hemen inguru honetan erail zuten eta lurperatu. Eta bosgarren bat hurrengo egunetan ekarri zuten eta lurperatu omen zuten inguru honetan ere. Horietariko lehenengo 4ak agertu ziren duela 2 urte, eta bosgarrena hemendik dabil galduta. Eta oso eremu interesgarria da, orain egiten ari delako gazteplanatik auzolanean memoria parkea. Eta Berriozarko hainbat gazte parte hartzen ari dira, institutoko irakasle batzuk ere parte hartzen ari dira, eta Berriozarko udalaren hainbat langile.
ere. Eta, bueno, pues saiatzen ari da toki polita eta memoriarako tokia eraikitzen eta egoteko toki atsegina, ezta? Eta bosgarren pertsona hori, agertu ez den pertsona hori bilaketa lanetan ari zareten momentu honetan edo? Ez, hori modu ordenatuan egin behar da, eta normalean hori egiten du Arantzadi Zientza elkarteak. Bertzeak bezala bai. Posible da, etorkizunean berriro bueltatzea bilatzera, baina momentu honetan egiten ari garena da pixkan memoriaren parkea. Auzolanean? Bai, hori da. Bai, batez ere Berriozarko gazteak parte hartzen ari dira, eta bueno, ikusten ari gara, nahiko txukun geratzen ari da, ez? Bai. Ederki, bueno, Xabi, hementxe bukatzen dugu gure bisita. Oso ongi. Eskerrik asko bihotzez tartetxo hau eskaintzeagatik eta baita ere bisita hau egiteagatik. Eskertzen dugu pila bat, batez ere hori zuk izugarri pila lagundu duzulako xaloan, irratiko kide bezala, eta horixe, eta deus ere gehiago, eskerrik asko eta badakit elkar ikusiko garela, así que gero arte. Eskerrik asko zuei. Venga, gero arte, aio. Eta pasatu dugu eguna Berriozarren ezagutu dugu txoko politak eta gauza interesgarria unitz ikasi dugu. Eta bertzerik ez hementxe uzten zaituztegu. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.